Zuen bezala, datorren hogeita bederatziko udal batzan, ostalaritza ordenantzaren behin betiko onarpena aurkestu digute eta buskatu egingo da. Eta, bueno, esan beharrik ez dago, abenduan bezala, EH bilduk aurkako boska eh, emango duela, ez? Zergaitik, ba, bueno, abenduan esaten genuen bezala, eh, ostalaritzaren ere muan hainbat arazu ezberdin daudelako, ez bakarrik deustuko makrodiskotekarena, baizik eta maigaineratu izan ditugu askeneko hilabeteetan alde batetik e, saturazioarena, hostalaritzaren eremuan dagoen saturazioaren arazoa, eta bestalde batetik e, bai barren kale eta barren kale barrenan after tabernekin dauden arazoak. Eta beraz, e, ez dela nahikoa momentu honetan udaletzea hostalaritza ordenantzari ezarri nahi dion amaikagarren partze honekin. E, eta esaten nuen bezala, ba, egia da, azkeneko egunotan, after, e, afterrek, after tabernek sortzen dituzten arazoak, komunikabidetan ikusi ditugula ia egunero, e, esan beharrik ez dago, ba, bueno, arazo honetan, beste batzuetan bezala, udaletzea berandu doala, E, bizilagunak antolatu bari izan dute ba, arazoaren inguruko borroka propio bat, eta gure udaltaldeak gaia udalbatzara eraman bari izan zuen, ba, bueno, udaletzea jada zei urteko luzapena zuen arazo honen gainean neurriak esartzeko. Egia da, e, aurrera pausu batzuk ikusi ditugula, Orain udaletzeak beintzat onartzen du, ba bueno, taberna honek, taberna hauekin arazo badagoela, taberna izaera duten lizentzia bat badute ere diskoteka bezala funtzionatzen dutelako, hori aurrera pausua da, orain arte ez zuelako hori onartzen ez da ere, egia da e, baita ere e, zigor ezberdinak ezarri dituela, eta hainbat taberna itzi dituela, Eta egia da baita ere, e, alkateak onartu duela, ba ere mu honetan, utxun elegal batagoela, eta eusko jaularitzak beharrezkoa duela, azpitalde berezitu bat sortzea, mota honetako tabernei erantzuteari begira aurrera pausu horiek eman dira, baina edozein kasutan e, araudian dagoen utxune horrek agerian usten duena da ba, bueno, edozein taberna bai aldezarrean edo iriko beste edozein tokitan dagoen edozein taberna, edozein momentutan after bilakatu daitekela ez? eta hori da aintzutsen ere aurreko asteburuan gertatu dena berez taberna bat izan dakoa eta batez ere egondako sigorren ostean, ba bueno orain azidea after bezala e, ba, bueno, bere jarduna bilakatzen, ez? E, beraz, insistitzea beharrezkoa dela utxune legal hori betetzea, alde batetik Eusko Jaularitzaren araudiaren bitartez, baina baita ere aukera dago udal araudiaren bitartez, Eta, ezan beharrik ez dago, ba, zigorra ezarri zaion tabernaren batek ez baldin badu betetzen, ba, udaletzeak berehalako e, bere alako erabakiak edo neurriak hartu beharko dituela.